Berriz, lege berriak B2 eta B1an jarri du neurria, ezta? Eta B1 eta B2 mailaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara normalean atal hauetatik, bai? Gaitasun komunikatiboaz, linguistikoaz, metalinguistikoaz aipatzen. Zer esaten dute B2k eta B1ek? B1an hizkuntza estandarrean puntu nagusiak ulertzeko gai izan behar da, egoera gehienetan moldatzen jakin behar du, testu soilak eta koherenteak osatu behar ditu, eta esperientzien, gertaeren, nahien eta asmoen berri emateko, bai, iritziak labur-labur arrazoitzeko eta asmoak azaltzeko gai izan behar du. Non lantzen dira honen gauzok eskolan? Barloen bidez, ezta? Arloetan integratu egin behar dira, arlo guztiekin hizkuntza adierazpena ere naturalki lotuta dagoelako, ezta? Hau ez dago ambientean, esan nahi dut, nabilagoa dana azpimarratzen, arloek batzuetan bere aldetik funtzionatzen dutelako, hizkuntzekin loturak egitea batzuetan ez delako hain naturala. Bai? Eta bebin, esaten du, testu konplexuetako ideia nagusiak ulertzeko gai, espezialitatearen arlokoak, jariotasunez eta naturaltasunez, ezta? Aritu behar dala, testu argiak eta xeheak sortu alditu, ikuspegi jakin bat aldezteko, aldeko eta kontrako argudioak emateko, bai? Guk arloak ikusten ditugu hor bete-betean. Modu naturalean, bai? Ikastetxean, geletan egiten dugun lan guztiak lagundu aldio. Garapen horri, ezta? Eta iruditzen zaigu ambizio handiko helburuak direla. Osea, ikasle guztiak nahi ditugu euskaraz eta gaztelaniaz hori egiteko gai. Eskolatik ateratzen direnean, ezta? Ambizio handiko helburuak dira eta gure zalantza da ze baliabide jartzen ote ditugun hori horrela izan dadin. Bai? Baliabideak oso importantea baitira. Gogoeta honek uste esan dut ez dagoela ambientean, ezta? Irakasle asko ez dira kontziente edo arloetako bereziki irakasle asko ez dira kontziente hizkuntzaren garapena arloen bidez ere, ezta? Gertatzen dela. Igual automatizatu egin dugulako ere bai, ezta? Ze jakintza eta hizkuntzaren arteko harremana ulertzeko errepresentazio desberdinak daude. Bai? Badaude irakasleak pentsatzen dutenak, ba, ikaslea hiztun bihurtuko dela berez, arloan ikasten duen bitartean. Ja, murgildu dugu, bai, badago, testu inguru linguistiko jakin batean, beraz, ikasiko du berez. Bai? Hori da, pentsamentu bat. Beste irakasle batzu pentsatzen dute, ikaslea hiztun bihurtuko dela, arloan erabiltzen den leksikoa erabiltzen baldin badu. Karo, arloak ze ekarpen egiten dio hizkuntzari, terminologia, ez? Arlo bakoitzak bere leksikoa. Eta beste batzuk berriz, eta pentsa dezakezuen moduan gu hirugarrenean kokatzen gara, ezta? Ikaslea hiztun bihurtuko da arlo bakoitzeko komunitatera hurbiltzen danean. Eta arlo bakoitzaren komunitate horretan ez dago bakarrik leksikoa, ezta? Badago adierazteko modua, badago kultura jakin bat, badago, bai? Eta horiek landu beharko lirateke, ezta? Alegia arloa bera adierazteko modu propioarekin, batera. Bai? Ez dira txamponaren bialdeak, dira txampona bera. Bai? Importantea da hori, ze segun eta ze representazioetan kokatzen garen, gauzak egingo ditugu modu batera edo beste batera.